eskerrik asko, txalo batik, hori bukaeran igual merezi badegu. Arratsaldeon da eskerrik asko etortzeagatik. Ze harrera, ze poz, modelo horrela ikustea, Labuxoren etendako hegaldiari zer izan zen eta ze gertatu zen eta kontatzeko bildu gara hemen. Ni Lore Agirre naiz, Jakin Fundaziotik, eta nire alboan Galderrun Zalu, ezagutuko duzue batzuek, bilbotarra da, baina jatorria ama zarauztarra, eta hain zuzen Miren Etxabe Labuxoren iloba esango dugu, ez? Amaren izeba, antropologoa da, irakasle Erronkarin, eta, asko ikertu izan du bai Gerra Zibila eta bai bereziki Miren Etxaberen, ez? Bizitza eta gertatuak. Eta hirugarren hizlaria, Amagoia Gurrutxaga, hau bai ezagutuko duzue, ezagutzen bizi da, Zarauzko gerra aurreko, gerrako eta gerra osteko gertaerak, pertsonak, ondo, sakon, ikertu dituenetako bakarra esango nuke, eta bere 2 liburutan, hortxe ditugu, argitaratu izandakoa. Ekitaldi hau antolatu dugu, hain zuzen, iaz betezian maiatzaren 7an 100 urte emakume abertzale batza erakundea sortu zela, ezta? Guk Jakin Fundazioan Euskal Pentsamendua deitzen dugun atal badugu, eta horre egiten dugu, euskaraz idatzi izan dena biltzen saiatzen gara, egile diferenteak, eta nolabait hori digitalizatu, bakoitzari bere biografia, ekarpena, bilatzaileak, behar ditun guztia jarri, eta guztion eskura hortxe dituzu, ezta? Eta, urte luzetan indako lana da, eta, hor pentsalari batzuk badaude, urte askoan gizonezkoen atal bat izan da, ezta? Ez da emakumezkorik egonez. Eta, hor nabarmena zen emakumeen falta, eta nabarmena zen, hor nolabait azturan geratutako emakume horiek jakinek ezintzula azturan segiz ezaten hori nolabait luzatu, ez? Eta horregatik abiatu genuen proiektu bat, oraintxe martxan duguna, dala Bizenta Mogelekin hasi, Ertaroan, eta Lourdes Iriondoraino, 1956raino, idatzi duten emakumeen obra osoa jasotzeko. Eta horri abia puntua eman diogu emakume abertzale batzako 9 emakumerekin. 9 emakume idazle izan zirenak. Eta horien artean daukagu Miren Etxabe. Hemen dituzue 9, eta horien guztien obrak, beraien gainean esan dena, emakume abertzale batzaren gainean idatzi dena, beraien biografiak, ekarpenak, bere obra osoa hor duzue, nahi dunak konsultatzeko eta jakiteko, ez da zer da. Orduan, hasi gara pixka bat jakinen atal hori despatriarkalizatzen esango dugu eta justizia egiten. Zergatik emakume abertzale batzarekin hasi, alde batetik azturan dauden emakumeak direlako, azturan utzi ditugulako, eta gure genealogia direlako, gure genealogia feminista, gure genealogia abertzalea, gure genealogia euskaltzalea, eta gure aurrekoak izan direlako, ezta? Eta, hortik ere bagatu zelako. Egia da emakume abertzale batzako emakume hauek, Eusko Alderdi Jeltzaleko emakumeen taldea zen, eta emakume tradizionalistak, tradizioaren aldekoak, katolikoak zirela, eta gaur egunetik begiratuta, batzuetan nik uste dut, ez dakit, baztertu izan ditugu horregatik, ez? Agian, erakargarriago egin izan zaizkigu beste emakume batzuk, garai beretsukoak, baina, agian ezkerreko mugimenduetan militatutakoak, edo erakargarriago, edo pentsatuz gaur egun igual gehiago esaten digutela, ez?
Baina, bueno, segun ze ardatzetatik begiratzen duzun, hizkuntzaren edo aberriaren edo herriaren ardatzetik ezinbesteko da onartzea hauek gure aurrekoak direla, ez? Naiz eta tradizionalistak izan, eta, bueno, gauza horiek ere ez dira zuri eta beltz izaten, eta grisak ere badaude, eta izan zen emakume talde bat, paradoxa handi batekin bizi izan zena. Eta da, EAJ-aren barnean sortzen den emakume taldea da, esan dudan bezala, tradizioa babesteko mandatua ematen zaio, aberriaren transmisioa, hizkuntzaren transmisioa, ohitura zaharren transmisioa, katolizismoaren transmisioa egiteko mandatua ematen zaio, horren protagonista izateko mandatua ematen zaio, baina emakume horiek protagonista bihurtuta, beraien tradizionalista horri traizio egiten diote, ala beharrez, ulertzen da ez da. Ze emakume horiek lehen belaunaldia da plaza publikora irteten dana. Eta hori, beraiek defendatzen zuten, edo EAJak defendatzen zuen tradizioak ez zuen onartzen. Emakumea sukalderako etxerako zen, ez da. Eta hauek nolabait, babestu behar horretan, kalera irtetzen dira. Eta behin kalera irtetzen direla, idaztera, mitinlari izatera, antzerkiak idaztera, itzultzaile izatera, andereño izatera, antolatzaile izatera, mila gauza egitera, ez da etxera bueltatzen dian, ala beharrez behar bada gerrak ala behartuta, baina espiritus bihurtzen dira nolabait eremu publikoa irabazi duten lehen emakume belaunaldia. Eta hori importantea da, ze azken finean, hemen 22 gaude, eta besteak beste, emakume horiek plaza hartu zutelako gaude hemen, ez da? Emakume abertzale batzan gainean pare batitz esango dut 1922an sortu zela, 23an Primo de Riveraren diktadurapean desagertu zen, eta 30ko hamarkadan berriro berpizten da indarra handiz. Eta hain zuzen, Miren Etxabek hamarkada horretan izango du protagonismo handia. Movimendu handi bat izan zen, Euskal Herri osoan, iparraldean baita ere. Kalkuloak esaten dute 30.000 emakume inguru afiliatu zituztela, ez da? Emakume hauei deitzen zitzaien emakumeak. Gure etxean horrela esate zen. Haren ama emakumea zen, ez da? Emakume abertzale batzako kide zela esateko, ez da? Eta kurioso da, EAJaren barruan, anekdota gisa edo ez, nolabait mende hasieran ja abiatzen da emakumen talde bat edo adar bat sortzeko ideia, eta hain zuzen proposatzen dutenak dira alderdiaren barruan esango dugu tradizionalistenak zirenak, ez da? Eta kontra ateratzen dira pixka bat autonomistenak edo praktikoenak edo beste politika realistago bat egiteko lerroan zeudenak, ez? Eta orduan gazte batzuek aberri aldizkari tradizionalistean idazten dute eta esate dute hau sortu beharko genuke eta beste, eta erantzuten diote besteek Euskalduna aldizkarian, zela pixka bat ezain esango dugu independentista edo ezain zera, eta irakurriko dizuet nola erantzuten dioten, ez? Garaiko giroa ikusteko polita da, artikulu bat idazten dute, emakume firma batekin, baino gizonek idatzia, eta horrela dio. Louis Michel, aipatze dute, Louis Michel, esango dizuet, feminista anarkista gaur egun, feminismoan oso ezaguna, eta nik uste kultur munduan ere bai, Parisko komunan egundakoa, eta orduan esate dute, Louis Michel bezalako feministak imitatuz, idazten eta hitzaldiak ematen hasten badira, kaltea baino etzaigu etorriko. Ezkondu eta ama izan bitartean, aitaren galtzontzioak edo anaien galtzerdiak josten badute nahiko lan. Giro hontan sortzen da emakume abertzale batza. Eta giro hontan emakume horiek irtetzen dira bere beldurrekin da bere kuraia guztiakin plazara. Emakume abertzale batza gabe ezin dia ulertu hainbat gauza, ez? Gaur egun, da nik esango nuke adibidez, ikastolak ezin direla ulertu, ez?
ikastolen lehen hazi bat ere badagoela emakume hauek egindako lanean. Eta agian bere buruei ez zuten esaten feminista zirenik, baina egia da neurri handi batean emakume autodeterminatu gisa jokatu zutela, ezta? Eta nolabait eman zitzaienen aukera plazara irteteko arrakala txiki horretan, arrakala hori zabaltzen saiatu zirela, eta nolabait emakumeen aldeko diskursoak egiten. Bueno, esan bezala 9 emakume horiek jakinen dituzue, aipatuko dizuet, besterik gabe esanguratsua delako baita ere oso lan konplikatua dela emakume hauen, eta oroar, horien baino aurrekoenak baita ere, lokalizatzea beraien testuak, besteak beste ez daudelako inungo historiografietan jasota, bere testuak ez daude inungo korpusetan jasota, inor gutxik egin die kasu, ez izenez sinatzen zuten askotan, komplikatu da jakitea nortzen nor edo nork idazte zuen, eta hau da nolabait, genero arrakalaren ondorio bat, ezta? Gizonekin ez da inbeste hau gertatzen, ez da gutxiago ere. Beti dau, aztarnaren bat hau alako zen, edo badakigu alakotan eta idatzi zuela, baina hauena da, hauek topatzea da pixka bat, ez dakizu zeren bila zoazen, ez? Eta hartzen dituzu garaiko aldizkariak eta egunkariak, eta horriak pasatu zoaz, eta han topatzen dituzu, ez da? Baina oso ondo jakin gabe zeren bila zoazen. Orduan, lan eskerga handia eskatzen du. Horregatik, norbaite pentsalezake, baina ze gutxi idatzi zuten, ez? Emakume hauek konparatzen badugu orduko gizonekin. Nik uste dut neurria ez dela kantitatea baizik eta kalitatea, ez? Eta adibidez, geroago aurrerago ikusiko dugu hitzaldian zehar, ez? Baina Miren Etxabek Zarautz izeneko artikulu batean, 1930an, 30an da ez da, bai? Aipatzen du emakumeok bordatxo bat behar dugu, ez? Virginia Woolfen gela bat norberarena 8 urte lehenago idatzi zuenak, ez? Eta gaur egun denok ezagutzen duguna, seguraski Miren Etxabek Virginia Woolf ezagutu gabe eta idatzi hori ezagutu gabe, berak ere aldarrikatzen du, ez da? Horrek ze balio du, gaurko begietara ikaragarria. Hitza emango diote Galderri, emakume horietako bat, eta gaur protagonista duguna, Miren Etxabe Labuxo dugulako. Eta abiatuko gara, pixka bat bere, biografia komentatu bat egiten, ez da? Bai, arratsaldeon, eskerrik asko danoi etortzeatik, eskerrik asko Jakini eta Zarauzko udalari, hau antolatzeagatik. Eta hemen ikusten dut emakumeren bat, izeba ni baino hobeto ezagutu zuena, segurazki, hemen adibidez ere. Ordan, pixkate bai, ematen dit, pudore pixkat berari buruz egitea zu horregon da. Baina nik ezagutu nuen, 15-16 urte izan arte. Eta guretzako izan da, beti izan zen izeba Miren, bere aizpekin bezala gure izebak, ez? Baina, nire ikuspuntua da, ume eta nerabe baten ikuspuntua. Gero, hortik ikusi dut ere, aldizkaritxo bat, Olerti Etxeak atera zuenak, Zorionan Iturriak gizona non du atera zuen, 2002an uste dut, edo. Eta hori izan zen guretzako etxean pixkat ikustea izebak egindakoetako obra bat, edo atal bat. Guk beti entzuna genuen etxean oradora y traductora, esaten zion beste aizpak. Baina hor arte, ez genekin beste zer. Orduan hori ikusi genuen, guk ez genuen horren berririk, eta orduan ni pixkat hasi nintzen bere bila hemeroteketan eta artxiboetan eta poliki-poliki, Amagoiak bere lan erraldoiarekin ere aurkitu ditu berari buruzko gauza asko. Eta, joan gara eraikitzen galdutako eta isildutako historia figura bat, ez? Eta, gaur zehatuko gara pixkat hori herriari bueltatzen, nolabait. Orduan, azteko, Miren Etxabe jaio zen, 1903ko martxoaren 5ean, etxe honetan. Hor bertan bazterrean dagoen etxe horretan. Gerora 60. hamarkadan, espanaizko funditzen,
hau eraitsi egin zen, da beste bat, orain dagoena egin zuten izebek, eurek, 3 aizpek. 3 aizpa ziren, da gero anaia Jesus, gure aitona, anai bakarra, gazteena, eta haren alaba bakarra gure ama. 3 aizpak ez ziren inoiz ere ezkondu, orduan egin zuten nahiko bizitza autonomoa, esan dezagun, bere garaiko parametroetan. Denda zuten, etxean denda zegoen, kale nagusian denda, 19. mendetik edo omen zegoen. Eta ni gogoratzen dut, hau da, pixkat oroitzapenetatik datozen etxean entzundakoetatik, bai, izeba lan fisikoetan aritzen zela, patata sakoak argatzen ibiltzen zela, ikasi nahi zuela, aitak ez zion utzi ikasten, ikasi zuen bakarri izan zen gure aitona, 3 aizpek ezin izan zuten ikasi. Eta orduan bere testuetan ere, ikusten da horren isla, ez? Eta gero, adibidez, aisialdia askotan hitz egiten zuen baineroi buruz. Eta Zarauzko baineroak, eta hori zen, bere plazerretako bat, behintzat gaztetan zen, olatutan ibiltzea baineroekin, hau da, gizonen artean, pentsatzeko da, egongo ziren neska gehiago, segurazki, baina bainero figura, figura maskulino bat, jardura maskulino bat. Eta gero, datu, nik uste esan guratxo bezala bada ere, denda zela, baita ere, tertuliak, toki, kafea, orduan horti pasatzen zen jende asko, udatiarrak, herriko jendeak, aristokratak, orduan, bazen agian toki interesgarri bat ikasteko. Eta prentza bazuten, gerora gerran familiak jaso zuen izun ekonomiko bat, eta argudioa izan zen epaiketan saltzen zutela prentza liberala. Orduan, kiosko bat ere bazen. Eta, nik uste horrek eragin izan zuela ere bere, agian iturri berrietatik edateko aukera edo izango zuen edo. Lehen agerpen publikoa, Xabier Etxabek egin zuen, hemen dut Txaparro, 2005an, oso kronika polita, eta horra atera zituen argazki batzuk euskal jaitakoak. 3 aizpak ziren, Carmen Juanita eta Miren, aurreko argazkian. Hau ez da lehen euskal jaitako argazki bat, baina lehen euskal jaitako argazki baten agertzen da izan Miren, kapero txipirekin, da antolatzaile edo. Orduan 21 urte, baina bazegon ja talde dinamizatzailean edo. Eta hau, 20. hamarkadako 2 argazki dira, Miren da eskerrekoa. Eta hemen, Miren, erdi-erdian hor dugu. Eta, 20. hamarkadako jaiak, ez. Eta, Xabier Etxabek jaso zuen bere kronikan nola badago liburu bat, Zarauzko euskal jaiak. Marina Arantzabal, Agurtzane Azpeitia. Eta bertan esaten da, 1973an euskaltzaleak taldeak euskal jaien inguruko hitzaldi bat antolatu zuen Zarautzen. 4 gizon eta emakume bakarra Miren. Beraz, 70. hamarkadan, zegoen oroitzapena edo, bere rolaz edo, esan dezagun. Eta, hemen honen ondoren badugu argazki bat, pixkat, bere bizitza soziala edo ikusi lehike, hemen Aizgorriko puntan dago gizon batzukin, bera da hemengo hau, hangoian guztu katalejo batzuk ditula, ikusten zen, bai hasi zirela mugitzen, segurazki izango zen, bai harreman politikoak, edo mendigoizaleak, ez dakigu. Eta hemen dago, hori da beste aizpa, Juanita, eta nik izan leke Urbia, izan leke ez dakigu. Pixkat ikusteko denda zuten, orduan aisialdirako eskubidea ero bazuen, eta irteerak eta antolaketa politikoetan ibiliko ziren, edo ez dakigu, ez? Baina, pixkat hori zen giroa. Eta 1929an dago lehen hitzaldi publikoa. Eta da, Euskal Esnaleakek antolatua Donostin, Zorinen Iturriak gizonak nondu. Eta horko kuadernotxo naranja hori da, horren transkripzioa, esku izkribua agertu zen. Berak ematen duen hitzaldi horrela. Bere eskuz idatzitako apunteena. Eta Euskal Esnaleakek aurretik beste emakume bat izan zuen izlari, Julia Fernández Zabaleta uste, Iruñarra, Espaneizko fonditzen, eta Miren bigarrena. Hori ere emakume abertzale batzako. Orduan, oraindik ere diktaduran, baina ja, ageri da jendaurrean. Ikusik, hau, munoan da, ikusiko du gero bada beste argazki bat, pixkat aurrera xeago, gizone zinguratuta eta bera zerita. Ez dakigu hitzaldi honetakoa den argazkia, baina beste hau.
baina bitako bat izango zen. Mirenda erdian dagoena, eta atzean dagoen beste emakumea da Carmen, zaindari, hor, bizkar zain, aizpa nagusia. Baina, bueno, hau, pentsatzekoa da, Donostin izango zela, edo agian, kursalen, agian itzaldi honetako argazkia ez dakigu ziur. Orduan, urrengo agerpen publikoa edo litzake antzerkiari dagokionez, berriki topatu dugu Zarauzko udaleko artxibotan elkarrizketa baten transkripzioa. 1987an egindakoa, Manuel Oñatibiak egina, Oiartzu Arrabera, baina Zarautzen bizi izan zana. Eta oso elkarrizketa polita da, eta hor kontatzen du nola, hasi zen itzulpen gintzan, prentsaren bidez. Prentsa tradizionalista, integrista jasotzen zela etxean, eta ikusi zuela La Virgen de las Angustias lana, eta erabaki zuen itzultzea, euskaratzea. Eta Itziarko Ama antzerkia sortu zuen. Aurkeztu zuen Gipuzkoako txapelketa batera, Aurrezki Kutxarena, eta irabazi zuen. Eta, aipatzen du, estrenoa Azpeitin, irailak 7, 1989, BTK da. Herri guztia juntzan. Eta gero jarraitzen du, gero Zarautzen, inorrez. Orduan, zozer pasazan hor, baina ezan inorretorri. Gerora, kitapen giza edo, 1991ko ekainako eta lauan, Batzokiren inaugurazioan berriz eman zan obra berdina, eta hor beteka da. Orduan, bueno, bi urte pasata, lasaitu ingo zan, ez? Eta antzerki gintzari dagokionez, hemen ikustu hau da Nazte Borrazte taldea, miren, hau da Juanita, aizpa, besteak ez ditut ezagutzen, baina aurrekoan bai, badago beste pertsona bat, miren dago hor, eta bere ondoan dago Arantzazu Barrena, beste zarauztar bat, garai hartan bilakatu zela bere bikote politiko-artistikoa. Funtzionatzen zuten binomio baten gisa. Arantzazuk olerkiak irakurri, deklamadora, eta gero mirenek itzaldia. Eta hori, prentsan begiratuta, hainbat tokitan ikusten da, adibidez, Amogiak lenguan bidali zuen, nola Zumaian, emakume bertzale batza eratzeko 1911 edo 1911ko urrian. 60 emakume, abenduan 27an, jatetxean, bildu ziren elkarte eratutzat emanez. Mirenek araudia irakurri, eta Arantzazuk hainbat olerki errezitatu zituen. Horrela aukeratu zen Zumaiako emakume bertzale batzaren zuzendaritza. Beraz, joaten ziren, bateko olerkiak, besteak botako zuenan bere mitina, eta eratutzat usten zuten, eta ikusten, talde politiko-artistiko gisa definitu, edo baina errepikatzen da toki desentetan. Antzerkei dagokionez, hor lehen entzun dut prestaketan, esbastika bat, baina da laburuaren... Laburuaren bersio zaharra, esango genuke. Orduan, gero bueltatuko gara antzerkira, orduan, kronologioki pixkat segitzearen, 30ean, Uztailako eta 9ean, ospatzen da Bituere Eugenian Donostin, homenaje de la mujer al euskara. Eta bertan, hitz egiten dutez, Telesforo Monzonek eta Miren Etxabek. Eta olerkiak Arantzazu Barrenak. Eta hori izan zen, giro... Lizarrako estatutuaren aurreko giroa nola baita, hor, karlistak eta abertzaleak oraindik ere elkarrekin zeuden. Eta kronika oso interesantea da, ikusten delako hori islatzen da ere bertan, ez? Victoria Eugenian hitzaldi bat ematen du, antzoki betearen aurrean, 30ko uztailean. Eta gero dator, bagian izan leike mugimendu hauetako agerpen publiko kolektibo lehenetako bat, edo lehenengoa, eta da, Andereño idazleen lehen batzarra, Zarautzen. 1990ko abuztuaren 24an. Hau litzake, aila punta, edo hortik izango da, moilatik tunelerantz, miren da eskubikoa, eta besteak, Elbira Zipitria hemen didabil. Hemen ez ditut izen guztia, baina... Bere emakume idazleak. Lehen biltzarra Zarautzen, Mirenek antolatua. Mirenek antolatua, hemen aipatzen du adibidez Luzearrek eldiatik esaten du. Eta batzarra ditu zuenak hitz egin behar, hau da, Mirenek.
gero Irak ere beste nonbaiten aipatzen du, eta bildu zituen hemen, orduko talde honetako ekintzaileak edo. Eta, pues adibidez, Malenek Zaraustik esaten du, beste idazle batek, ez dakigun orden Malen, irailaren 2, egun batzuk pasata. Uxoren iritzi ideia ontzat hartuta lehenbiziko batzarra izan zuten igandean gure txoko maitean Andereño idazleek. Eta jarraitzen duz. Ordan, bueno, izan zen euren lehen agerpen kolektiboa. Gero, aipatuko dugu agian beldurra eta pauso hori matearen zailtasuna zarituko gara pixkat. Pixkat aurrea jarraituz, aipatu dugu Arantzazu Barrenekin egiten zuen dupla artistikoa. Hala ere, adibidez, emakume abertzale batzako presidente, hau da izen soilik artistikoa, izen ere ja karguetan da sartzen ziren. Arantzazu izan zen, 31 eta 32an emakume abertzale batzako presidente, eta Miren 33 eta 34an. Hortuan, eurek edo 4 urtez hartu zuten ardura hori, ez? Eta lokalaren inaugurazioan, hemen, aipatzen da nola abanderadas eure biak izan ziren ere. Hau da emakume abertzale batzako eraikinaren inaugurazioa, egoitza, hemen alboko eraikina. Eta hau izan zen, 1992ko maiatzaren 8an. Etorri ziren Agirre, Monzon, Basarri Bertzotan, eta Islari Miren Etxabe, eta Olerkitan Arantzazu Barrena. Gero, batzokera inauguratu zutenean, aurreko urtean, antzeko programa, ez? Jende pila bat, herrietatik, eta hauek ere Islari eta Olerkari. Eta, pixkat argazki hauetan, imaginatezakegu giroa, ez? Jendetza eta isilunetik emakumeak agertzen dira, hor, mitina botatzen. Horrelako lokal bat egukitzea emakume abertzale batzak, gaur egun ez dagoelako emakume etxeik. Ez? Hemen bai. Hemen ez dakit. Hemen txiki bat. Olako neurriko ketxarro bat? Batzokiko lehen bazkide zerrendan ere, emakume bakarra, Miren Etxabe. Hori Amagoiak aurkitu zuen. Zuen amak, uste esaten zula. Bai. Ordan, ikusten da, hor zebiltzala saltza guztian, ez? Pixkate giroa ere islatzeatik, hau da, Mirenen beste aurpegi bat erakusteatik, aipatzen da askotan bere indar fisikoa. Lehen gazte nerabea aroan kargatzen ibiltzen zela, eta gero kirola gustatzen zitzaion, esan igual feminitate prototipoaren barruko emakume bat, ez? Eta guk etxean askotan entzun genuen, baina gero data jarri diogu eta gertaerak ikusi ditugu. Berak esaten zuen, egon zela burruka bat herrian eta eman ziola ukabilkada bat aristokrata bateri. Eta aristokrata hori gero joan zela bere jauregira eta esan ziola zerbitzariari zein Miren laguna zen. ¿Qué le ha pasado, señorito? Una vasca bruta me ha pegado. Eta orduan, eta aristokrata hori zen Colón de Carvajal. Borboien kolega intimoa. Orduan hori noiz gertatu zen? Gertatu zen 1934ko irailaren 3an diputatu katalan eta euskal eta katalan diputatu batzuek etorri ziren Zarautza eta iskanbila sartu zen abertzale eta karlisten artean. Eta horren harira aristokrata batzuk hurbilduko ziren, da Mirenek ukabilkada bat eman zion. Orduan ikusten da, bazela ekintzaile edo genio handiko emakumea, ez? Bai, hor anekdota baka beste pasarte bat, ez? Bai, esan omen zion... Carvajalek esan zion... A partir de ahora comeréis mierda, eta orduan erantzun ziola Mirenek, sí, pero la nuestra. Eta, pum, estatutuaren alde zeolako, eta bestiak aizien manifestazio bat egiten estatutuaren alde etorri ziren hoien kontra, ez? Muera el estatuto eta hoiuka. Bueno, orduan, hori zen garaiko giro atsegina. Eta, bere kulturlanak edo beste ginda bat jartzearen, aipatu dugu Nazte Borraste,
Eta, ez dakigu bakigu idatzi zituela antzezlanak, edo behintzat bat ziurra, baina beste bat ere topatu genuen, eta hain zuzen ere, Nazte Borrastek aurkeztu zuen kursalen, Donostiko kursalen, ikaslea bertzale batza, orduko gaztea bertzaleen sindikatuaren ekitaldi baten, zarauztarrak doaz ara, eta antzezpen bat inauguratzen dute. Eta kronikak dio, 3 zuzendaria aipatzen ditu, espreski jartzen du. Miren Etxabe, Nikolas Mujika eta Endika Arroita Jauregi. Endika Arroita Jauregi, Zarauzko musika bandeko zuzendaria, beraz, musika arloaren arduradun. Nikolas Mujika margolaria, beraz, eszenografia, eta Miren Etxabe idatzi eta gidatu edo... Zuzendaria benetakoa, baina ezin onartu. Claro, hiruren izena. Maila berean. Orduan, badakigu beste obra bat idatzi zuela, ez dugu topatu, baina badago egitaraua, iragarkia eta kronikaren bat ere agertzen da hortik. Eta egun horretan bertan, bidegileen bilduman, Basarriren atalean edo Basarriren liburuzkan, esaten du Basarrik. Beste behin, Zarauzko Nazte Borraste taldea Donostiara joan zen, dantza, kantu eta antzerki saioa, ez du esaten Basarrik, dio idazleak dela Iriondo. Eta bertso batzuk kantatzera joan zedila eskatu zioten Basarri gazteari, baita joan eta bere saioa egin ere hark, txanda etorri zitzaionean. Eta Jose Zubimendi idazleak ikusi antxe alabeharrez. Bertsolarien txapelketa bat antolatzeko erabakia, orduantxe hartu omen zuten aipatu idazleak eta bere lagunek. Beraz, esan leike, izea Miren Etxabek jarri zuela, Basarri bertsotan kursalen, eta ikusleen artean zegoen Zubimendik, orduan izan zuen, ara, antzokia handi baten ere bertsotan egin leike. Interesagarria da, ez? Eta hor arte bere kultur lan ezagunak. Badakigu idazten zuela, berak Zarauzko artxibotan topatu dugun, udaleko artxibotan topatu dugun elkarrizketa horretan badio, El Pueblo Vasco egunkarian ere idazten zuela, pikabeak, hau da, jabeak, zuzendariak eskatuta. Baina ez dugu topatu oraindik Lau Uxorik edo Miren Etxaberik. Ez dakigu beste izen bat erabiltzen dute zuen, edo ez dugun ondo begiratu, baina berak esaten du idazten zuela egunero, edo askotan. Beraz, gehiago idatzi zuen. Eta, gero, orduan, 54an edo, dakigu berataz publikoki, hor arte, eta gero ja, gerra dator. Orduan, gerrako pasarteak edo, entzunak bagenituen, baina bere elkarrizketa horretan kontatzen ditu hainbat, oso zehatzak. Adibidez, Miramarren, ostatu batean, sukaldari zebilela eta gudariei entzako janariak egiten. Hemen, Hotel Miramar, hemen. Gero Bilbon kontatzen du bere biletan aipatzen ditu. Euskal kulturako hainbat figurekin zuzeneko harremanak deskribatzen ditu. Gero Bilbo eta gero, erbestera, Kantabria, Asturiasera, hor erizain, sukaldari, Juanitarekin joaten da, eta hemen geratzen da Carmen gurasoekin, eta anaia gudari. Eta, hor familia apurtzen da, aita epaitzen dut hemen, eta hiltzen da epaituta gutxira amorruz. Etxean izaten zen, zorniz beteta zegoela, Carmenek esaten zuen. Eta Mirenek barkuz bestaldera egiten du, eta Erezoinkan edo agertzen da berriz ere. Erezoinka izan zen, hau dago Baionen atera eta 1918, Erezoinka izan zen, Jaurlaritzak egin zuen kultura enbaxada bat, propaganda politikorako tresna bat. Eta dantzak eta kantak, eta egin guztien euskal espektakulo bat Europan zehar, ez? Eta nire oroitzapenean Mirenen kontakizunen 80% hau zen. Nik uste ondo pasa zuen bertan, orduan beti ari zen Londres, Amsterdam, Paris, eta hori zen bere heldulekua edo. Iraganeko heldulekua hau zen, ez zuen kontatzen gerrako ezer, edo 30. hamarkadako ezer, kontatzen zuen Erezoinkako pasarteak kontatzen zituen. Hemen badakigu bera zela irrintzilaria, kantaria, kantatzen zuen, irrintzilaria zen, eta gero sukaldari edo sukaldearen ardura, bera kontatzen du.
Eta hemen agertzen da beste persona importante bat bere bizitzan, da Aurora Basolo. Hemen miren dugu hor erdi-erdian. Badira hemen beste bi zarauztar lizundiatarrak, Asun eta Maria Auxilio. Auxilio. Espade txarto kontatu, lehena eskubitik da Auxilio Lizundia, eta bigarren eskerretik Asun Lizundia. Gero egon zen dantzari bat, Esteban Berazadi, baina ez du argazki topatu. Eta, Aurora Basolo zerrati da importantea Mirenen bizitzan. Mendik aurrera beti egon zelako berari lotua. Hau da, badakigu, baditu argazkiak Aurorak bidaltzen dizkionak erbestetik. Hau da oraindik elkarrekin zeudenean, Miren eta Aurora. Eta gero biak hegoaldera datozenean, bakoitza bere momentuan, momentu baten Miren doa Bilbora bizitza Aurorarekin. Eta hori agian Tere jakingo du, ni baino beto, baina nik entzuna dut, etxean, Carmen joan zala Mirenen bila eta bueltan ekarri zuela. Ez zioten utzi edo Bilbon geratzen. Baina zer gertatu zen, gero Aurora etorri zela Zarautzera, nik ez zuen ezagutu, baina lurperatu dago familiarekin. Hau da, hil zen 71an. Eta izeba Mirenek zaindu zuen, eta hor dago gure familiarekin. Kuriosoa da, Auroraren kasua ere, Aurora Basolo zen soprano, nazioarteko mailako soprano bat, Argentinan, Italian, 20. hamarkadan aritua, gero Bilboko Konservatorio irakasle, figura artistiko bat. Durangoko udalak parke bat eman dio orain, Konservatorio aurreko parkean izena, jarri dio, Aurora Basolori, baina ez ekiten ez non hil zen, ez noiz. Iaz idatzi nien, esan ez, aizuet txartu duzu, ze jartzen zuen Durango, eta 1900 ez parkatu Zarautz, 1911. Beraz, ikusten da, nolainoko isiltasunetan sartu ziren emakume hauek. Naiz eta hemen egon, ez egiten ez da non zegoen, Aurora Basolo. Eta ezen, bizimodu ezaguneko, bizimodu publikoko artista bat zen Bilbon. Hor badaude hainbat galdera, ez? Eta, behin erbestetik bueltatuta, gutxi dakigu, zer egin zuen Mirenek, Zarautzen denda izan zuten uste 30. hamarkada hasiera arte, hortxe. Badakigu, 40. hamarkada hasieran, Gerra Mundiala bitarte, 3 aizpek edo lagundu zietela, hemendik pasatzen ziren preso mendebaldekoei edo, da ingles, frantzez, aliatuei, frantzez, ingles. Baditugu bi postal horrelakoak, konzentrazio zelaitatik, Mirandatik bidaliak, Juanita Etxabe, holako 53koak. Beraz, eskerrak emanez, presoak Juanitari, mes madams, 3. Hau da, ibiliko ziren, bengo zen hemen emakume zare talde bat laguntzen ziena preso aliatuei. Eta Etxabe eta Raizpak tartean. Eta, beste argazki ziren erbestekoak, beste hauek, ikusten dugu hor, beste nonbait ere erizain agertu da, hau iparralde edo Frantzia da, ez dakigu. Hemen erizain hau Kantabria da, Kantabria edo Asturias, ez gaude ziur. Eta, erbesteko argazki batzuk badaude hortik. Eta gero, Miren Etxaben azken aipu publikoa da, Xabier Etxabek jaso zuena Txaparron, Sabin Unzurruzagaren lekuko txabat, Zarauzko ikastolak 25 urte liburutik ateratakoa. Eta bertan dio, uste baino ikasle gehiago izendatu zen, 1975, Zarautz. Uste baino ikasle gehiago izendatu ziren lehen ikastaroan, ikastola sari da. Eta laguntzaile bat hartu beharra izan genuen. Horrela, Juanita Andrea kontratatu zen. Herriko emakume abertzale bat ere, Maria Sales, prestatu zen laguntza eskainiaz eta bat ere kobratu gabe. Beraz, andereño lanetan ikastolaren hasieran ere, ibili zen. Ez du jartzen ezen baden boraz, ez. Eta, hori litzake. Gero ja, jarritugu pixkat bere guk hau litzake familia, Miren, Juanita, ama Carmen, Oiartzu Arrazan, Josefina Aldatz, hori gure amaren ama, eta Carmen Aizpazarna. Eta atzean dagona da, Jesus anai gaztea Bilbora erbestetik, Bilbora joan zena bizitzera. Eta gero guk ezagutu denuen horrela, hilobekin, Ainhoa Teledarrekin,
Eta beste argazki bat ere badugu hemen, bere urrengo argazkia, horrela ezagutu genuen guk. Horrela esan. Eta azken aipu gisa edo, transkribatutako elkarrizketan hainbat esaldi eder botatzen ditut, eta tartean, adibidez, nire pekaturik handiena euskara izan da, nola ez zioten usten ikasten, eta Don Candido Meikoak esan zion utzi oso idazten, eta arei eskerri idatzi omen zuen. Eta gero azkeneko beste biak, nahiko esaldi izan dezagun garaikidea, ez? Azkenekoa. Euskara iten nulako dana politika hartzen zinan, dana politika. Euskara guria politika izan den, eta ni beste politikaik ez dinat izan euskaltzaletasuna. Euskara maitia, herri maitia. Euskararen politikotasuna ikusten da Mirenek argi zuela, ez? Beti. Eta hau da 87koa da. Gaurko ungari irakurrita esan dezakegu berreinetan gaudela, ez? Eta horixa. Bale, oso ondo. Amagoiak hitz egingo digu pixka, Miren Etxabe zarautzen dago, baina ez dago bakarrik, agertu dira Arantzazubarren, agertu da jende gehiago, baina ze giro dago Zarautz hartan, olako emakumeak, gehiago ere bai, ze emakume zeuden, eta zergatik ze giro dago, zer sortzen da, ez? Bai, lotuz pixka bat sarreran esandakoarekin, sozialki giro integrista zegoela esango nuke, hau da, izan karlista, izan jeltzale, hori katolikotasuna eta emakumearen rol jakin batzu lotuta beti. Eta naiz eta herrian geroz da gehiago zeuden hemengo fabriketan eta tailerretara eta lan egitera etorritako jendea, eta hoiekin batez ere ugaltzen ari ziren ja ezkerreko mugimenduak. Baina ezkerreko joereko familietako jendeari galdetuta ere, bereiek ere esan izan diatenei beti, herria nagusik izala edo karlista edo abertzale, bi hoien arteko lehia bat, ez da? Eta orduan, oain pixka bat, pasau ezkeo, urrungo zera, hau da, 30ko hamarkadako Zarautz hau zan, ez da? Postal bat, udatiarrak, baina horre ere, postal horretan ere ikusten da integrismoa, 32. urtetik hasi eta 35, 36 bertaraino arte, arau bando oso zorrotzak zeuden, ondartzan nola egon zitekeen jantzita. Eta biluzik zeunden, naiz da bainu jantzian egon. Segun eta zer lekutan zeunden. Hau da, toki batzutan altzen nun eguzkitan egon, baina ezin zen uneon bainu jantzian pasieran ondartzan, eta hori da biluzik ibiltzea zen. Hola, pixka bat irudi bat egiteko, ez? Oso moderno ematen du, baina azpian zer da honez da. Pasa pixket, Xabi? Bueno, hemen daukau, 30ko hamarkadan, hemen daukau BE-an, BE-ko zean, lerro hontan, 1, 2, 3, 4, 5. Da Otilia, bere aita zan Jimeno de la Hidalga, margolaria, Gasteiztarra, arabarra zan, honea etorri zan muebles arrutira diseinatzaile lanak egitea, eta ezkertiarra zan, errepublikarra zan. Eta bi arutzago dauna, justu etenak erdibitzen du neska hori da Consuelito, Otiliaren laguna. Otiliaren ama eta Consuelitoren ama lagun minak zian eta alo garzon moztu zuten hilea eta izugarrizko eskandaloa sortu zen herrian. Eta orduan, gogoratzen du Otiliak nola Errepublika hasi zan edo aldarrikatu zan egunean, handik aste santua zala eta eskolako urrungo egunean etorri ziela buzoa jantzita gizon langile batzuk eta gurutzeak kendu zituztela. Eta izugarrizko liskarra sortu zala herrian. Eta liskar hortan zeuden bat egindak karlistak eta abertzaleak eta beste aldean besteak, ez da? Consuelito hau bere aita hile egin zioten, gero fusilatu egin zuten epaituta.
beste batzuk ez bezala, herri hontan. Eta ordun bera ere hiltzan Bilbon bombardeuen ondorioz angina batzuk operatzen ari zian eta argindarra galdu zan, bombardeoaren ondorioz eta gangrenatu eta hil egin zan Consuelito. Eta, bueno, Otilak dana gogoratzezun hori dana. Zeukan, nola, beste gauza asko txitun gogoratzen, baina garai hori asko, Bilboko gozea eta hori dana. Bueno, generazio hau, eskolako argazki hontan, eta oain pasatuko nitzeke beste irudi bat errepublikaren aldarrikapenarena. Hemen dago, Arantzazu-Barrena, hor, lehen aipatu dezu, zuk, Galder, hemen ere badao, hor dago Lauaxetarekin, Lauaxetak olerki bat eskaini zion bere lehen liburuan Arantzazu-Barrenari, eta bere aita, Arantzazu-Barrenaren bizitza oso lotua dago bere aitaren bizitzari. Eta bere aita zan Polikarpo Barrena izeneko zarauztar bat, Argentinan urte asko eman zitun, eta 29-30 bueltatu zan honea, eta ja Argentinan laurak bat elkarteak lehen da biziko aldiz ikurrina izatu zunean, Arantzazu-Barrena neskako eskorrak han poema bat errezitatu zuen. Hau da, performantza ja hasi zan haurtzarotik Buenos Airesen, behintzat bai. Eta honea bueltatu zanean, Polikarpo Barrenak aldarrikatu zanen Errepublika, nunbait langile jendea hartu Errepublikaren bandera eta manifestazioan juntzian musika plazara orduan antzan udaletxea, eta jozian udaletxea jartzera bandera eta beste. Eta musika plazan baita ere garai hartan zehon batzokila Mondragones taberna deitzen zitzakona, gaur egun arrano dagoen hortan, bigarren solairuko hortatik balkoira ateazan gizon bat, gora Euskadi askatuta bulle egitea, baino esatera, ez? Baino guk hau nahi dugu, ez? Bueno, hori zan Polikarpo Barrena, Arantzazu-Barrenaren aita. Orduan oso seinalatuak zien herrin, Gipuzko buru batzarreko burua ere izan zen, orduan alaba oso lotua dago beti ontara. Hainbeste, gerra garaia eta gero, ies egin zutela berriro bueltatu zirela Argentinara, eta gaur da eguna, ez dakiguna, monik ez dut lortu behintzat, da guk ez dut lortu jakitea, zer izen zen Arantzazu-Barrenarekin, ze gertatu zen, bueno, igual lortuko dugu, egin ditugun kontaktukin, lortzen dugun inork arrastorik ematea, baina hor lehen aipatu ezun elkarrizketa hortan oso kuriosoa da nola inbokatzen duen, zenbat gogoratzen duen, ere soinka bakarrik ez du gogoratzen beraz, Miren Xalexek, oso faltan botatzen du Arantzazu-Barrena. Esango genuke, familia honeko alaba, eta, bueno, hoxe, pasako zu. Hau da, emakumetako bat, eta beste bat, haure, emakume abertzalen batzakoa, baina beste estilo bat esango genuke. Hau mendigoxali ezan, beti mendigoxalen taldea lotzen da gizonekin. Bueno, Zarautzen zeuden talde bat, eta bi emakume zeuden ziren bat Kostan Ilarramendi, eta beste hau Miren Garate, pikante. Irakaslea zan, Errepublika garaiko lehen belaunaldiko maistretako bat, eta hau izan zan, emakume abertzalen batzako ikastola, ala deitze zioen behaiek, ikastolako irakasletako bat ere. Hauek erakusten zuten ortografia, historia, musika, dantza, kultura. Orduan, dago, belaunaldi bat, bueno, ja batzuk oso gutxigatuko dira seguruna, baina ezagutu genitun batzuk, ikastola hontan alfabetatu zianak, neurri handi baten. Grafiaz eta, bueno, historiari buruz, bueno, 10.000 buelta emango lizkiokete gaur egun, gaur egungo beste eskolatu batzui, ez da? Eta hau zan, orko irakaslea, mendigoixali ezan, hau da, 10 gizonekin juten zian bi emakume, mendira, propaganda banatzera, baserriz baserri, batez ere hauteskunde zetozenen, kanpaina egitera, izugarrizko esamesak, izaten omen zian herrin, zeite hue bi horiek 10 gizonekin da. Beak esaten zuen, elkarrizketa baten Mirenek, kriston grazia indit ikusi dedanen, jendea ez dio ematen, bakarrakin, bueno, bikin, bueno, baina 10ekin zeinei hasikoen eserreiten guri bestien aurrien, eta mundiala zan historia, ez? Banaka bai, baina nik inoiz matraileiko etzeonat eman inorrei.
talde hortan, esatezun. Hemen dago, nik dakitela bat, xaguatarra bat, Kostan Ilarramendi da bigarrena horre xerita dauna, danak daude zea lauburu angeludunakin, esbastika itxura daukena beste aldeaka eonike, eta da daukate zea bat, ikurrina txiki bat baita ere. Miren da, beltzez dauna ilunez, eta, bueno, hauek die, mutila hauek die, ustet, batzu bintzat, mendigoxa eta aldegu, xaguatarrak fijo. Orduan, miren zan irakasle hemen, eta gero irakasle plaza ateazun Orbaizetan, eta gerrak anarrapatuzun. Miren etzan hainbeste, baita ere ibiltzezan antzerkilen apuntadora lanetan, ez omentzan oholtzara ilotzekoa, eta orduan zulotik ibiltze omentzan jendeari esaten zerbait ahazte zitzaionen da beste, beak oso garbizekan, lana egin bertzula, bere diruaren jabi izan bertzula, ze esatezun ez zula eskondu nahi. Eskontza, beak ezautuzuna, zala miserile besteik etzala endrantzako. Eta uste eta razoi ez aukela garai hortan behintzat, ala zala, ze ezautu ditutan eskongabe eta alargunak, eda monjak ere, neurri baten, hobeto bizimogo bio zeukaten eskonduek baino, ezagutu nitunak baino behintzat. Eta orduan, juntzan Orbaizetara irakasle eta han harrapatuzun. Estatu kolpeak, zarautzea etorri zan, etxen 5 hilabete eta erdi sartuta pasazitun zulo bat bihurtuzun bere etxea, eta herrian zabaldu zen Naparruen fusilatu intzutela, danak sekitelako ze pentsatzezun, eta nabarmena zalako abertzalezala, eta ze pentsatzezun, eta aldiz herrian zeon, bere etxian eskutatuta. Depuratu intzuten, deportatu intzuten, deportatu esan, eta bialdu zuten Euskal Herritik, esan zioen, aukeratzeko, eta azken Zaragoza aldera, eta han, area juna horretik eskondu intzan. Eskontzaz ezerre jakin nahi etzunak, eskondu egintzan, zergatik eta Naparrun depuratu zutenean, beak aldarrikatuzun lan inbertzula, jan inbertzula. Eta orduan, eman zioen baimena, herri txiki baten irakasle bihurtzeko. Hango alkatearen semeak, nola emakumeak behantzako eta are gehiago beha bezalako emakume zigortuak erabilgarriak ziren, ez omen zion bizitzen usten. Eta orduan, zautuzun gizon bat, nahiko jatorra irutu zitzakon, da 3 hilabetea eskondu zan, eta esatezun ikasturtea bukauzulako, eta ez zulako bueltau nahi urrungo ikasturtera eskongai guendik. Zetziola paken utziko. Orduan, bueltatu zan, eskonduta. Eta gero, bueltatu zan miren erbestetik, Zaragozako erbestetik, Lazkaon ezarri zen, Andre Miren izenez gogoratzen dute behendikaren ikasleek, eta Elbira Zipitriarekin lagun mina zan, mantenduzun bukaera arte, harremana, eta, hori personaje oso kurioso eta oso aldarrikatzekoa iruditzen zen. Oso katoliko aldi berean, oso kuriosoa da, elkarrezketa hortan, feministak zeusten nioiek, eta ez dako, nik zate zuk esaten aizean gauza asko, dia bere garairako iraultzaileak zian. Pasa favore, Xabi. Eta hau da, honekin da, adierazi nahi genduna zan, nola esan, gizarte hortan, nun andrak, senarrak ekarriko zion soldataren parte bat jasotzen zuen, eta horrekin dendetan hilian ebastien zeharri egiten zituen zorrak pagatzen jute zan, hori gizarte hori nagusi zan garai hortan, etorri zanen estatu kolpea, gizon pila bat, eta andra pila bat ere bai, hasiera baten, 600 gora pertsona zarauztarrek ihes egin zuten, frankistak bazetoztelako hori 12 da, biztanleriarena momentu hortan, baina batzuk gehatu intzian, eta gizonak aurrea juntzien ez. Orduan, gehatu zen, herri bat emakumez beteta, bakarrik zeuden emakumez beteta, ume pila batekin, asko, eta goziakin, eta zeon egoera hortan, imaginatu, ze bizimodiu aukizuten. Zentsura oso potentea ezarrizun, altxatuek ezarri zuten, orduan, batak bestien berri jakitea oso zaila zen, baina, 37ko otsail martxoan,
halako baten erabaki zuten bialduko zituztela Errepublikaren alde burrukara juntzien guztien senide, alaba, lagun, danak, gertuko emakumeak eta behaien umeak beste aldera. Hola, kargatu nahi zuten Bilbo, kolapsatu nahi zuten Bilbo. Eta hau da, irudi bat horrena, ondarrutik eta maltzagatik eta puntu jakin batzutatik justu hortxe dago, bere iztezan afrentia, ez? Hortik pasazian. Eta ze gertatu zen? Bai, kolapsatu zuten, puska bat gehiago Bilbo, baina ezarrita zaukaten zentsuraren lege hori puskatu zuten beraiek. Orduan, hemendik juntzien area, eta antzeuden Euskadi periodikoa zeon, eta han jasotzen zituzten beren kronikak eta Euskadi bezala beste periodiko batzuk, eta kronika jasotzen hasi zian. Eta adibidez, guk gaur egun dakigu ze gertatu zen Zarautzen, Zumaian, Getarian, Orion, eskualde hontan, neurri handi baten horrei eskerrak. Ze hauek gaila orduko kontatu zituzten, hemen utzi zituzten, eta gertatutako izugarrik beri guztiak. Eta orduan hemen horregatik kazetaritza historia idaztea da. Kazetari bezala, beti hori pentsatzen dut, eta netzat hau da froga, ez? Momentuan idazten dezuna ematen du estijoa leinoa, baina hemerotekak oso garrantzitsua die. Segi. Eta orduan da pixka bat, gertatu utzi zuten atzean, eta gero ze topatu zuten, ze ibilera izan zituzten, komentatu du pixka bat Miren Garaterena, Konsuelitorena eta Otilia beren familienarekin ere bai, Mirenenare komentatu dek, batzuk geratu zituan, oso egoera txarrean, horietako 100 Zarautzetik bota zituzten, eta gero bizi egin beharrez, hori pixka bat. Gero, bukaera aldea, igual argazki pare bateke adieraziko digu, baina nolabait loratzen ari zen, ez? Herri bat, jende bat, emakume talde bat, emakumeak gizarte bat, eta gero nola justu horretema dagoen eta justu kontrakora pasatzen garen. Bueno, guain errepaso askartxo bat ingo deuz, egia esan gauza askokin etorri gea eta denbora pixa falta zaigu, ez da. Baina, bueno, hemen da nahiaina liburu, dokumental eta Netflixeko telesaiak egiteko baina material. Miren Etxaberen pentsamendua bere idatzietatik, ez? Hasiko gara pixka bat, laburtxo ingo dut, baina, bere testu batzuk, haulen Galderrek aipatu du, zoriontasun iturria gizonak nondu, hitzaldia emantzuna Euskal Esnaleak eskatuta, eta, hemen oso garbi ikuste zaio Miren Etxaberi bere testu askotan, eta ekarri ditugunetan bereziki, emakumeen aldeko aldarria, ez da? Ze egoeratan emakumea eta nola, horren nolabait, emakumeak alduntzeko gaur esango genuken bezala aldeko zera egiten du, ez? Eta lehen, Galderrek ere aipatu du, ez? Ezin ikasia bereitak etziola, ez? Hezkuntza ukatu edo emakumei eta anaiari, ez? Eta hemen berak ere hori esaten du, ez? Utsegitea handia dago horretan, ez? Emakume guztiak 14 urterekin etxera bueltatzen dira, ez? Pasa, Xabi, jabarez, zurrengoa. Eta gero, emakumeren lanak behin ez dira ezer, goizetik, arratsera gelditu gabe lanean, guretzat ez da 8 ordurik, alare guk egiten duguna ez da ezer, gaur egun. Gaur egungo, ez? Gaur egungo kontuak ere, bai? Urrengoa. Hau da beste artikulo bat, gorrez direnak entzun bezate, kuriosoa da. Igual testo horrela ez da ulertzen, baina hemen modelon bertan antzezlan bat egin zan, eta antzezlan horren protagonista emakume bat zan, eta gero gainontzeko aktoreak gizonezkoak, eta kontua da antzezlan hori desastre hutsa atera zala, besteak beste gizonek ensaiatzeko aukera izan zutelako, eta zuzendariak gizonekin lanketa intzulako, elkarrezketena eta bestena, eta emakumea etzan ensaiotara deitua izan, eta orduan, etorri izan, testua etxen ikasita, eta orduan, desastre bat izan zen, eta ikaragarrizko kritikak intzioten emakume horri, nola leike, eta ez, ensaiotara konbokatu ez zutena emakumea zalako, eta orduan beak Mirenek idatzizun testu bat, pixka bat, hori salatzen, ez da, nola leiken obrako protagonista zen emakumea ensaiotara ez deitu
Eta gero, klaro, haren errua desastre bat izana, ezta? Bueno, horre ere idatzi zuen, pasa, Xabi? Bueno, hemen da, antzeslekuana, eta ez da aski esatea tori eta ongo ikasi, ez? Eta gizonezko irakutsi nundi moitu eta hori, eta, bueno, kuriosoa da hemen bertan gertatua. Pasa, Xabi? Hau, artikulo importantea da lehen aipatu dut, baita ere ez, bordatxoarena, ez da? 31an idazten du, bordatxo bat behar dugu emakumentzat. Asteko lanen ondoren izan dezaten, igande arratsaletan non jolastu. Hitzaldi antzerki tabar izango dira bertan. Emakumezkoentzat bakarrik ordea. Bueno, hau hola igual gaur egun irakurtzen dut, eta iruditzen zaigu, bueno, ez daka beste munduko meritorik, baina, bueno, garaiko gizartean eta momentuan kokatzen bagara, nik uste hau idaztea eta horrela esatea iraultzailea zala. Emakumentzako leku bat, ezta? Igaro, Xabi, favorez. Eta horri importantea da, zer egingo genuken, antzerkia bestea eta bestea, eta ikusiko dezute ez dela inoren parregarri izango. Bordatxo hartako hartaldea, bai? Alegia, inongo gizonek edo beste emakumek ez dezaten haien kontra edo irainik edo parregarri jarri antzerkiak edo gauzak egiten ari zirelako. Basarrik jabazun bordatxoa? Ez, gero, ja nik uste basarri gaztegoa zan gaina, gero era bordatxoaren laportu intziola. Baina, bueno, esan nahi dut, Virginia Woolfek gelaban norberarena, feminismoaren testu fundazional bat, ez? Nun esaten duen, emakumeak gela bat behar du, emakumeak ekonomikoki autonomoa izan behar du, bere denbora behar du, eta bereziki, aida, idazle izan dadin, ezta? Eta hemen ere, pixka bat antzerkiarekin eta lotzen du, beste testu batzuetan ere bai, eta, Mirenek berdina idazten du, Virginia Woolf ezagutu gabe, seguru nau, ze espainolera handik zaizen bat urtera itzuli zen, eta, da ideia, bera, hau gutzako, netzako bentzat, hau da, harribitxi bat, hau da, ikaragarrizko testu bat, ezta? Errebindikatzeko muko bat, ezta? Eta, hori, bordatxo bat. Pasa, Xabi? Hau laburrago egingo dut, baina lehenengo andereño idazle batzarra, lehen ikusi duzu foto hori, ez? Emakumeak hor zeudenak aipatu dugu, eta besteak beste Elbire Zipitria eta hori danak daudenak, lehenengo biltzarra emakumea gu gara, idazlea gara, hemen gaude, berak antolatzen du, zarautzen, berak ematen du hitzaldi nagusia, eta, gutxi gora bera, hitzaldian nahi sartuko, jakineko zean azkazue testu guztiak, nahi badezu esartu, baina berak defendatzen duna, galderak egiten ditu, tarteka dijoa nolabait olako galderak erantzuten. Emakumea gutxiago ote da, hori defendatzen du, ez da, ez. Emakumea apaingarri hutsa ote da, emakumea burutsua ote da, alegia, ote du inteligentziarik, ez da. Emakumea ikasteko gai alda, eta bukaeran, iten du alako aldarri bat, emakumea olerkari izatea hobesten du, idaztea, ez? Hain zuzen, idazleen biltzar bazan. Pasa, Xabi? Hemen argumentazioak ematen ditu eta enaiz luzatuko, denboraz ez gabiltzalako gehiegi, baina hitzaldi luzea eta mamitsua eta ondo argumentatua da. Eta ezagizet hemen beste testu bat, emakumeak euskarari omenaldi hartan, Telesforo Monzonen ondoren berak hitz egiten dunean, baita ere, emakumeen aldeko aldarri bat egiten duena. Pasa, Xabi? Eta hemen asko hitz egiten du baita ere euskararen alde, ez? Eta nolabait badago lotura bat, ez? Garaiko eta euskal abertzaletasunaren historia osoan eta nolabait euskararen transmisioa, ez? Ez bakarrik Euskal Herrian, horik hizkuntza eta kultura askotan gertatu da, emakumei nolabait mandatua eman, ez? Hizkuntzaren transmisioa eta aberriaren ideien transmisioa emakumeek egin beharra, ez? Orduan horberak asko hitz egiten du seme-alabei euskara irakasten edo egiten ez dien ama hoietaz, ezta? Eta nolabait, horiek zer ekarriko duten, ez da, ze galbide ekarriko diguten, ez? Hori bada euskal kulturaren edo euskal herriaren ezaugarri bat, beste leku batzutan ere bai, eta gaur egun ere
gai hortaz oraindik pentsatzen da idazten ari gara. Bueno, uste gainare hori idatzizun garaian, hemen bertan eskatzen aiziala euskaldunak zienak, euskaradunak, batzuk aizien eskatzen, eskoletan euskaraz egiten bazuten beraien umei eraztun bat jartzeko zigorra jarri alizateko. Testu inguru hontan idazten du hori Mirenek. Bai. Bueno, eta guain, aipatuko dugu ja bukatzeko hiru kontutxo, bai, pixka bat giroari eta lotuta, ez? Eta, bueno, komentatuko dituzue. Bat da, lotxa eta iraina, bai? Hor Mirenek beak ere bere testu horretan aipatzen du parregarri ez izateko eta hori, ez? Hau da testu bat, Tene Mujikarena, Tene Musika, 23an idatzea. Tene Musika zen hauek baino 15 urte zarragoa. Tene Mujika idazlea, esan dute. Tene Mujika ezagutzen deu. Gerra ondoren idazten segizun eta hau izan zen emakume abertzale batzako lehendakari izandakoa eta Mirenekin eta harreman handia zuna, baina hau izango zen pixka bat nik uste haie gaztetxoak eta hau pixka bat beraien, ez? Esango genuke gidari edo, ez? Eta Tene Musikak 23an ja idazten du, ez? Osea, emakumeak plaza publikora, ez? Idazten edo zer nahi bidez irtetzen danean, ze irain eta nola jartzen dituzten parregarri, ez? Eta, bereziki gizasemeak, ez? Gizonak aipatzen ditu, ez? Gizasemeak gure laguntasun beharrik azaldu ezakin, alegia ez dute gure beharrik, ez da? Emakume artean zalantza, bildurra eta abekin epelkeria ereiten dutelako. Eta ekinean gabiltzanok parregarri utzi sarri askotan, bai? Giro hori ez da? Zer esango zenukete? Bueno, hori, garai horren isla dala hori ere haundila, ez? Adibidez, leheno aipatu deun, niretzako da, Miren Garate aipatu deun hortan, ez? Bea apuntadora, etzalako ikusten jende aurrian, baina gero beste bat mendigoizaletasun hortan ikusten zuen, gero atxilotzen dute, beste 10 mutilekin batea bea eta berekide Kostan Ilarramendi, eta ondarretara ematen dute, hau da, ekintzarako badu joera, baina gero badu lotxa bat, oholtza baten gainean agertzeko. Ni harrigarri jeite zait, ulertzet igual bere garaien, baina hoxe bere garaiaren zera bat, ez? Berak zuk ezautzen duzu Mirenek aipatu ote izan zuen, edo idatzietan agertzen da, baina bestela horrelako sentimenturen bat edo pixka bat? Hau da, idatzietan bai ikusten dela lotxa, beldurra aipatzen da batutan. Agertzen da hori ikara horti dabil airean, nik uste zala gauza kolektibo bat, ez? Gero, izaera pertsonala gora bera, hori, arresi hori pasatzeak sortzen ziren ezin egona edo, eta hor, adibidez, bada beste idazle bat, Zarauztarra 2-8. Ez dakigu hori zein da. Eta noiz amain agertzen da, ez da behin artikulo bakarreko idazlea, eta behin esaten du, kainak bat 1950. Orain arte Leiza Zuluan sartuta egon gera, baina lehengo baten ez dakizerek bultzata atera gendun burua, eta ikusiaz eguzkiak botatzen zituen aizpider, pagoetara goaz. Bueno, bukatzen du, ez altzerate gurekin izutuko, denbora guztian da, Leiza Zulua, izua, eta gero, 10 egun berandu, 2-8, baguaz ahua irikitzera, eta ez izutu gero. Orduan, hau da, argita garbi esaten nahi dira, kontrako giro batean zeudela. Batzuk, bai, badutela, inguruan kontrakotasun handi bat. Beste bat, Pilipa, Oiartzundik, abuztuako 20, bilera baino lehen edo, azte bete leheno. Nun arraietan eskutatu ote dira Josep Antoni, Ollanda, Iru Damatxo, Txikialai, Lilitxo, Anamari, Inorrez, Ingurutxo, Mirentxo, Andereño bat. 2-8, Pumpalatx. Eta orain, nigo horatzen naizen beste asko. Hau da, ez alzerate igandean azalduko. Ari dira, bilera berotzen. Hau da, jende dago eskutatuta. Zer da... Baten eziz eta inorrez izatea. Bai, biltzerrera juteko beldurrez, ez? Beldurrez. Biltzeko, eta eguneko programa izan zen, paseotxo bat,
Baskaria, hitzaldia, Hitzaldia. eta hori egiteko beldurraz. Giro hori zuten. Eta mahaiburu luzear, eta barrena, uste, Hori. Polikarpo barrena baita ere. Polikarpo barrena publikoan. Bai, Aita Ponteko onak Bai. zituzten, dala ere. Bai. Orduan, beste batek, Ibarratik Arantxak, abuztuan 14an, zerk ikaratu behar gaitu? Orduan, bueno, argi dago, Bai. ze girotan zebiltzan, ez? Hoxe, guantxe esaten Beldurra ez nahiana. da, baina aldi beren kuraia eta taldetasuna. Testu hau da Elbira Zipitrearena eta hain zuzen idazten du Biltzar ondoren. Bai, hilabete pasata uste. Bai, eta hor esaten du, ez? Neroni ere zerbait ikaratzen hasi nintzan, ez? Berriro beldurraren zera hori, hain izugarriak ote gaitun. Esan nahi dut, norbere buruak, ez? Konstante, hain, ez? Zer entzuten dezu zuk zure buruari hoi esateko, ez? Sinistarazteko ez ge hain izugarriak baukeu zer esana irtengo gara, ez da? Eta, bueno, justu hor esaten du, saitu zen gure barrena labuxo, aregia, miren etxabe, alaita pozik bere ustez behintzat inguruan egake ikustean. Bueno, ikusi danez, antolatzaile handi bat, eta segurazki adorea zabaltzen ere abila izango zana, ez? Eta horraipatzen du taldearena, batasunik sendoena, eta, bueno, talde begizko maitagarri bat osatzearena, ez? Alegia, kolektibotasunaren eta taldearen babesa aurrera egiteko, ez? Bueno, gaur eguneko aldarriak, komentarioak eta sentipenak dianak, ez da? Eta urrengoa, bukatzeko, bueno, hirugarrena da, orduan desagerpena, bai? Hemen ikusten dituzue bi argazki, bat emakume abertzale batzakoa jo, justu oraintxe naiz akordatzen hau zein da, ez da, Polixene Trabudua dan edo, mitinlari, eta bestea emakume abertzale batzako, bueno, egiten zituzten ekitaldi diferentetan, kalean halako estandartekin eta ikurrinekin manifestazioak edo ibilaldiak edo agerpenak, ekitaldiak, hor ikusten ditugu. Eta? Hau geratu zen. Eta gero hau dator. Eta hau Amagoia Hau zarauz da. komentatuko du foto hau, ez? Hau zarauz da berrogeiko urte bat, eta hau zan, bizitza publikoa, berriro, gerra galdu ondoren, Andrak eta Umek espaloian, Eskinetan, ertzetan. autoridadea, hau da alkatea, urriza dala usango nuke, hau da, Jesus, Mujika izan leke, Mateo Mujika, eta zeak, guardia zibilak, militarrak, atzetik, gehiago, bandakoak, eta orduan ja atzeagotik igual azalduko baina zentralidadea kalea zeinena dan, hoxe, berriro. Eta gerra galtzaileekiko jazarpen makina zapaltzaile total bat martxan jarrita, hau dana pasieratzen zuen bitarten, ekonomiko, fisiko, soziala. Listo. Haure Amagoia komentatuta hemen utziko dugu. Bai, hau da emakumeen gandik, espero zanaia, urrungo 40 urtetan, aurrekoetan ere bai, Hau miratzen da berrogeikoa. Hau da berrogeian, hau da zarauztar emakume bat preso sartu zutena, kaleko ospakizun frankisten ospakizun baten Toledo iria irabazi zutela eta manifestazioa deiten naiziala, pasazanen manifestazioa, danak, Viva España, eta ez dakiz eta zio mentzien, Viva Italia eta Viva el Führer, da hola, klaro, aliatuak zituztenak, eta orduan honek komentau zion, aldamen entzuena eri nun bait, bela esango nie, Viva Rusia eta Viva Frantzia etzian aliatuak frankistenak. Aldameneko auzoak entzun, salaketa jarri, atxilotu zuten, 47 urte zitun, eta uste seme alaba, kartzelara eraman zuten, Ondarreta, Saturraran inauguratu zuen, eta 3 urte eskas pasatuta, bueltatu zen etxera, hortzi gabe, hilea dana zuri-zuri eginda, eta bere seme gaztenak etzun ezagutu ere egin, etxeko sukaldera sartu zanean. Destrozatu intzuten, Bernardina Antzuola izenazun. Eta etxera bueltatu eta gero, segitu bertzun, Saturrarango kartzelara bialtzen, aldiro, ondo portatzen aizaleko, bere idatzia. Situación económica, jornal de mi esposo, labores propias de mi casa, sueldo ninguno,
Nota, estoy y estaré arrepentida de la política y estoy observando la buena conducta. Señora Bernardina Antzuola. Hauxe zan, sin sueldo ninguno, labores propias de mi casa y arrepentida de la política. Hauxe zan. Bueno, gero bukatzeko eta pixate nota positibo bat emateko. Egia da, emakume abertzale batza gerrarekin, alegia hegaldiaren etena dator, eta horrea boltatzen gea ez, esperantzatik terrorera esango deu. Eta egia da alare emakume abertzale batzako emakume batzuk behintzat klandestinitatean eta segitu zutela sareak egiten. Eta hau, orain dela urte gutxi jakinen elkarrizketa bat pare bat urte, edo 3 argitaratu genuen Pilare Baraia Zarrari, eta bera kontatzen du nola bera umea zela, baserriz baserri emakume batzuk ibiltzen ziren neskatxak biltzen, antzerkiak antolatzeko, euskara irakasteko, euskara idazten irakasteko eta horrela, erdi klandestinoki, eta gero herrietan antzerki lantxoak egiten, eta horrela, 50. hamarkadan, eta gero hoietako emakume asko pasazian Andereño eskolara, eta gero ikastoletara, eta hemen Donostian zabaldu zen Andereño eskolara, eta horrela, eta berak bere momentuan etzekila esateo Pilarek, baina handik 20 urtera esan ziotela, hoiek emakumeak ziren. Emakume abertzalako emakumeak. Alegia, naiz eta errepresialetuak izan, segizutela klandestinidadean nolabait, beraientzat jarri zen, edo hartu zuten mandatua hizkuntzarena eta lurperatu zituzten, baina segi zuten. Egia da, hau ere, nik bentsat oraintxe jakin dut, nidakiala ez da inon jasoa, hori egin zutenik, eta beste sare klandestino batzuk asko entzun ditugu, eta asko ikertu dira, ezta? Baina hau adibidez ez, eta uste dute mereziko lukela horrek ere, jakitea zer egin zuten frankismo garaian. Eta gure solasaldia hemen utziko deu, eta orain bukatzeko, altxako gea, eta hau jaso, mikrofonoa jarri, eta hemen ditugu Oiana Iguaran eta Iruri Altzerreka bertsolariak. Saio bat egingo digute librean, komentatu genien, nahi duzue gaia jartzea edo ez, uste dut gaia ondo jarrita daukatela, eta orain, beraien habilitatea eta meritua, hauek erretiratu ingo ditugu, Pozez dabiltzairean lau uso egodun, lehen huts zuen modelo bete du gaur egun, euren hitzak ikusiz ez algara zordun, iraganak gerora nola esango dun, zapaltzen dugun holtza nori zor diogun, zapaltzen dugun holtza nori zor diogun. Holtzak gaurko hontan bai genuke beren, garai batean zena gizonaren lege, hainbeste emakume eta zenbat botere,
eskerrak ematea, baino ez dugu xede. Ein baten haiengatik bai gara gu ere. Ein baten haiengatik bai gara gu ere. Pentsa gaur ere euren hitzek ze bertute, euskara bultza nahian luzaz diardute, gaur erronka berbera ez aldugu guke, zenbat kostatzen zaigun eta zeren truke, eurek egin zutena duela 100 urte, eurek egin zutena duela 100 urte. Sarri duda berdinak bai gabiltz galdetzen, ta hango egoera ez dugu ulertzen. Emakume izatea berez errez esen, ta plaza jendetsuak berak aixe betetzen. Plaza Andre izatea esen merke irtetzen. Plaza Andre izatea ez da merke irtetzen. Plazan ahotsa altxaz nola ziarduten, guretzako bide bat zabaltzen iruten, euren bide osoan publikoz jarduten, pentsa transmisioa arduratzat zuten, ta ekiteko gogoa eskeni ziguten, ta ekiteko gogoa eskeni ziguten. Horregaitik bai gaude egun parez paren, gerra aurrean egoera zena horren grabe, naiz egun hobeto egon gure hainbat zutabe, ez dakit ote ziren berez honen jabe, aitzindari zirela kontziente izan gabe, aitzindari zirela kontziente izan gabe. Mezu asko berria etzait iruditu, naiz mende bat lehenago puntutik aritu. Andreen mandatuek enaute harritu, aiten gantzontzilorik ez tegu garbitu. Galtzontzioak egun bai ditugu traba, ta etxe kontuak hobe albo baten laga, baina Mirenek zuen
indarra ta ara, altxa behar genuke gure ukabilkada. Bai indarra bazeukan hori etzen kinka, eduki nahiko zuten ondoan umilta, etzekin ez bizitzen gordeka isilka, bizitza pasa zuen oiei ukabilka. Indarra bazuela bada nabaria, ta ideia sakonak kontzientzia garbia, bere neska lagunez luzatuz aria, gainera eskondu gabe zen neska argia. Andrezarra irudian naiz den akastuna, pentsa ezezkoa zen bere erantzuna, matrimonioa baitzen tratu bat astuna, euskeraren zigorran pare eraztuna. Eraztunik ez zuen askatasun truke, ta berez bazituen 11 bertute. Bilbora bizitzen joan ta ura arkupe, bere gandik ikasi beharko genuke. Bilbon kidearekin bizitzeko kausen, atzean zenbat gogo desiren almazen, aizpak ona ekartzean mezu soila hau zen, pekatun bizitzeko egizu zarautzen. Ondo esan duzuta oraingoan zukpe, pekatuan bizitzen aintza zenbat urte, baina ala ere bueltan aiama ze putre, gaur egun guk boiera deituko genuke. Ala deitu ezkero irudiz altxuen, baina ez tegun mezuta asmo faltsuen, gainean hitzegin nahi alba ala behartzuen, bertsoa antzokira ark eraman zuen. Baita antxe begira zenbat beginini, Donostira joatea zaigu orain komeni, bertan bertso saioa bai zuen eskaini, garai hortan basarri ta gaur zuetani.
Ordu betean historiaren berrirakurtze formula, pentsatu nola aldatu zaigun ezagun zen pelikula. Jendea gozez egongo da hor, zain begira daukagula, baina uste dut egunetako elikatuko gaitula. Bai naiz jendeak seguruenik, nahiko lukeen afaldu, aurreko hiru islari hoiek perfecto dute azaldu. Ta kontakizun hoietan gara, barneratu orain txegu, eta ekarpenak argiztatzea, eta horrela jarrai dezagun, ekarpenaz daiten galdu. Ezagutzatik egin ditzagun, euren aitortzaren jabe, izan baitziren aitzindariak, ta feminismoan talde. Bordatxo hori irudikatu, bere leiota zutabe. Euren bordatxo bat zordiegu bat ere sabairik gabe. Borda bat behar genukelako, emakumeok gutzako, ta garai hortan ezin zelako, jarduna egin hortik kanpo. Baina gaurrera bueltatu eta aitortza eman beharko, bi hitz hauekin amai dezagun, ai miren eskerrik asko.